Justo-justo embarkazio eman ziotela, Ameriketan, Europarako bidean utzi dugu Catalina Erauso, eta ze pasatu zen hor? Nola uste duzu eginen ziotela harrera Europan, Ameriketatik zetorrena alako hilketa eta lapurretak egindako pertsona bati? Nik zerraki bakaizki, ez? Izan ziteken, baina ez. Ez pa? Ez. Vale. Bere balentrien berri izan zuten Europan ura iritsi baino lehenago. Vale, vale. Eta heroi gisa hartu zuten. Espainian lehorreratu, eta Felipe Laugarrena erregearen gana eraman zuten Catalina Erauso. Monarkak koroaren alde eta indigenen aurka Txileko erreinuan egindako lan militarraren gatik pentsioa eman zion. Ez hori bakarrik, graduazio militarra mantendu eta alferez moja goitizena eman zion, mendeetan zehar iraun eta gaurdaino iritsi dena. Europan barrena ere zabaldu ziren bere abenturak. Erausok Erroma bisitatu zuen, eta bertan, Urbano Zortzigarrena aita santuak gizon gisa jantzen jarraitzeko baimena eman zion. Bai eta gizon izena erabiltzekoa ere. Bai, pentsatzen nahi izan da, transgresorea izan zela, ez? Bere garairako, ze? Transgresorea bere garairako eta gaur egunerako ere bai. Ja. Baina ez dezaguna antzi, bere garai hartan onartu baldin bazioten, izan zela, bere sarraski militarren gatik, eta bere familiaren abizena gatik, Erauso. Gizon eta emakume kontzeptuei buruzko pertzepzioa ez da beti berdina izan. Iraitz Agirrek genero ikuspegiaren betaurrekoak jantzi ditu Catalina Erauso pertsonaiari begiratzeko eta bide batez ari buruzko interpretazioak aztertzeko. Iraitz, Catalina Erauso komentuan zegoen, gaztetan ia aurra izanik, ies egiten du, eta ies egiten du mutilez jantzita. Galdera da, ze puntutera arte egiten dut mutilez jantzita ies, ala sentitzen delako, mutil sentitzen delako, edota hori zelako iesbiderako modurik egokiena? Ba, zorionez edo zoritxarraz ezin dugu jakin, ez ba? Azkenean, oindala laureun urtetako errealitateak eta bai beste kontzeptu batzuen arabera eta beste ausnarketa batzuen arabera egite ziren, eta behar bada ekintza berak, ba, ez ziren egin beste genero identitatetik abiatzen, eta behar bada iesbide bezala du, ez? Munduan bestelako esperientzia batzuk eukitzeko, bitarteko bezala oso jakina zuelako segurenera emakume bezala ezingo zuela hori egin, ez da? Ez dakigu, Catalina, baina garaio horretan ere, gaur egun bezala, ba, genero izaerak eta identitatea pentsatzen duguna, bintzat bitarte tasunetik aratago, zihoala, mintzat ematen digu pentsatzera, ezta. Hemen baukat beste pertsonaia bat, garai hartakoa, Urbano Zortzigarrena, honek zer ikusi izan zuen Kataliniaren geroko bizitzarekin, ezta? Bai, bai, oso kuriosoa da, ezta? Pertsona batek sexua edo behintzat genero, ez, identitatea beste modu bat egin, eta nortzuk eta erregeak eta aita santuak baimena ematea, ezta? Bai, aita santuaren onarpena, gizonez jantzeko baimena eman zion aita santuak benetan. Bai, egiten, gizonez jazteko, ez gehiago esan dizut, gizon izena hartzeko, izena hartu eta izana eman zion. Cuidao, Antonio Erauso onartu ziolako. Ez da edo zein gauza, pentsatuko duzu, zertzen ba garai hartan, Eliza aurrerakoia? Ez, galdera izan beharko litzateke nere uste apalean. Gaur egungo Elizak ametituko, aluke horrelakorik. Gaur egun, gizona eta emakumea oso-oso kategoria guztiz desberdinduak bihurtu diren bezala, bagarai horretan sexuak bakarra ziren, arra eta emeak zeuden kategoria zituzta, biologikoki... Ugaltzeko. Ugaltzeko eta imperfektuak izango balira bezala. Ar imperfektuak. Ar imperfektuak. Tira. Nola ulertu hor bere kasua, garai hartan, kontestu hartan. Bai, ba, beratz, ba, ikusi dugu, monjetxe batetik ies egin zuen, baina eura usotarra zen, ez zen edo zein etxetakoa, alfereza izan zen, garai horreteko trifulka guztietan sartu zen, ez, bazen nor, genero etzen nahi nein garrantzitsua. Baina, beste, basalbu espumatekin, Virginia zen. Ja. Virginia zen. Bai balioa zela, ez? Bai.
birjintasuna doaia zen, ez? Eta hori zen, hori bihurtu zen gainera edo putak edo birjinak. Beraz, gero eta maskulinitatetik hurbilago, birtutetik edo perfekziotik hurbilago garai hartan, hori zen? Bai, zalantzare gabe, eta gainera gizonezkoentzat esate ziren, ez dakit, ez, adjetibo onak edo hitz onak ero emakumeentzat ere balio berdina zuten, ez? Adibidez, hori oso interesgarria da 16. mendeko bidaiariek adibidez Euskal Herrira etortzen zirenan egite zuten irakurketa, ez da, ikuste zituzten emakumeak beste kultura batzutan ezohikoak ziren lanetan, ez? Ba, hemen enpresaburuak izan ziren, ontziak flotatu zituzten emakumeak, izan ziren baita burdinolatako jabeak, izan ziren posizio sozial handiko emakumeak, familiak ordezkariak dira. Ez da emakume boteretsuago direla, ezta? Abizena. Abizena. Baina direz, nabajero bidaiariak horrela esate zuen, ez? Hemengo emakumeak, emakume boteretsuak ziren, baronilak zirelako, ez? Gizon itxurakoak zirelako, indartsuak zirelako, irakurketa honetatik bazirudian euskal emakumeak asko zobeto egongo dute ziren, ez? Pixkat sexu generoen sisteman, baina ikusten dugu, ez? Eta etiketaje garaian gaudenez, eta ziur aski gaur egun gizon transgenero gisa joko genuke, baina garai hartan, nola etiketatzen zuten horrelako pertsona bat, nola ikusten zuten ingurukoek? Garai horretan, ba, seguruen era hor, badaude teoria batzuk, pixkat bere gorputz hibrido esaten da, ez, ba, hori, ba, bizargabea zela, bizarbea, orduan hor, behar bada, hibridotasun horretan, salbuespen horretan onartzen zen, ez da? Ez gizon ez eme, kurioso da gero historiagileek nolako lana egiten duten, edo nolako saiak ere egin duten, urrango 200 urtetan, benetan bere seksua zintzen definitu nahien, ez da? Eta ala ere, pixkat azpimarratzeko, pixkat transgeneroaren ere bai, misoginiaren oso kontutan hartu behar dugu. Ze historiara iritsi zaizkigun guztiak dira, emeak ar transitatuak. Ez da kontrara ez aigu etorri, ez da, edo behintzat ez dira iritsi. Gerora idatzi dudenek, Katalina Erausori buruz, nola esplikatu dute, nola ikusi dute, Katalina, nola azaldu dute? Heroi bat bezala, ez? Iaia gainera bere genero ezaugarri hauek iaia osagarri bezala, baina sekula ez da lehentasunezko zerbait izan. Bueno, ezagutzen dituzue, hemen aiertzen diren hiru pertsonai hauek. Bai? Bai, Juego de Tronoseko Aprien de Dark. Bai? Ni guztu tonek zara repatu nahuela, zuk ezautzen duzu. Bai? Mulan, Aprien de Dark da, Zalduna, Gerlaria eta Mulan, Disneyko pertsonaia ez. Ja, baina kontua da Disneyko pertsonaia izateaz gain, nonbait? Txinako kontu herrikoi bateko pertsonaia dela, eta jasigarren mendeko olerki narrazio batetik ateratako pertsonaia da, eta famu lanen balada ere badago, eta bere bertsoak egin dira, eta hori ere, ba, gizonez jantzita, gerra egitea joaten zen, eta borrokan, eta bar. Eta bestea ezagutzen duzu, Elena, Elena de Céspedes, Eleno de Céspedes ere bai. Granadan sortua, Katalinaren garai beretsukoa gainera. Elena oso gazterik ezkondu zen, seme bat izan zuen, senarra hil zen, eta hortik aurrea, senarra hila gero Eleno izena hartzen du, gizonezkoen lanbideak hartzen ditu, rola ere bai, emakume batekin ezkontzen da, zirujau tituloa ateratzen du, eta ara nola diren gauza beti dagoela traidoren bat nonbait, dezagun batek salatu egiten du, eta ospitale batean 10 urtez giltzaperatuta egon zen. Gusten duzuen bezala, Katalinarekin antzekotasun handiak ditu bere historiak. Bukaera oso diferentea da, baina badira eta gaina garai beretsukoak izan da. Horekin esan nahi dizu dena da, historian aspalditik existitu direla, bere testu inguruan gizonezkoen rolak eta lanbideak hartu dituzten emakume biologikoen kasuak, baina aspalditik.